lehenengo atala ondo joan zen. Bigarrengoa ere bai, eta konturatzerako, 3. atalean gaude, eta gainera berrikuntzekin gatoz. Lekuz aldatu dugu, eta oraingoan Altzuri argazki dendara etorri gara. Ongi etorri komertzio txikien errealitatera, ongi etorri Bareak Saltxan podcastera! Haze giroa... Sekulako giroa, gainera, ez da hori berrikuntza bakarra, lekuz aldatu dugu, baina gaur ere pentsatu dugu, beti komertzio txikien inguruan ari gara hitz egiten, baina karo, komertzio txikiak ez dira ezer bezerorik gabe. Orduan, gaurkoan, mostradorearen beste aldera egin dugu salto, eta 3 superbezero gonbidatu ditugu. Andrea Aramburu, ongi etorri. Eskerrik asko. Anita Alonso, ongi etorri. Eta Kike Biguri. Arratsaldeon. Haze 3. Bai. Esan behar nun, bezero handia izateko diru asko ere behar dela. Orduan ez dakit deskribapen honena indezun ala ez, baina saiatzen ga, Behasainen erosten. Baina orduan esango dugu zuek, komertzio txikiak bisitatzen dituzue? Bai. Bai? Nik bai, benetan ez dira. Osea, maite dut, Behasaindik pasatzen junda gauzak erostea. Enaiz oso kontsumista bere hortan, alor batzutan bai, igual ostalaritzan, no? Baina arropa eta gutxi eroste, baina erosten dutena saiatzen naiz hemen erosten. Zuek? Andrea ikusi dugu baietz, moldatzen dela herrian. Nik oso denbora gutxi eukitzen normalen uste dut besengo pertsona lanpetuta naizela, baina denbora librea oketenen, paseio bat ematet eta beti poltsaz josi dago dena ez. Etxeazekin horretik, janarinak edo arropanak edo... Nola naizen ateatzen, baina azkenen, asteazkenero jai eukitzetela, moiko nalgo, etxea. Ni normalean janaria eta hoi bai. Bai, hori egunero. Hori egunero, eta... Arropa eta, ikusten duzu zerbait polite eta... Ahí vas, como los leones. Eskaparatean fitxatu, egun batean. Bai. Gero beste egun batean joan, probatu. Eta gaina pentsatzen duzu, hostia tipoa, ze guapoa. Hori manikia, Ondo geratuko zaitau, Eta gero jantzitakoan, Kike? Oso gaizki. Bai. Lodi eta tripea eta... Ez que manikiak egin bazte amorko liateke pixkat errealistagoak. Manikia dauke estandar. Bai. Medidas estandar. Eta gero dendatako izpiluk argalago itxizuela. Bai. Hori ere pentsatuta dago, Zaldu barrauki, zein bardu eba. Karo, gero txajun eta... Bale, bezeroak bazarete orduan. Orain urrengo galdera da. Zuek uste duzu bezero onak zaretela? Edo bezero pixuak, komertziante asko kejatzen dira, eske batzuetan psikologo lanak egin behar izaten ditugu, jende etortzen da, eta bere penak ere kontatzen dizkigu. Espero dut ezetz. Porque nahiko iztune, naiz, orduan, espero dut ezetz. Beti kaletik gero salua bitendi eta parre txiki botatzi, orduan espero dut kontatzen Hori dietena. ez dakit, ostia, nire dudak. Dudatzketzu, ez? Zuri ere gustatzen zaizu hitz egitea komertziantekin? Bai. Eta azkenean harremana egiten dezuelako, ez da? Eta gaina, ni normalean hitz egiten dut oso gutxi. Bai. Seguro. Lozarenen ouren azpintekin. Lotxa. Ne pasa ez zait, saiatzen naiz ondo portatzen, gero, imaginatzea lortzetela, baina batzutan urduri jartzen ez dago haindik. Igual, arraindegia jundan, nola, ez eten asko kontrolatzen, pixkat urduri jartzen ez da, ezakin nola eskatu, arrai edo, baina hortako, hobea da, komertzio txiki, erosi eta esatea arraindegiko, bi pertsona, behar dugu gaur afaltzeko, arrai zuri, jarrizuk, eta esan nola egin. Hoi igual beste nunbait ezin dezu hola esan edo presaka ibiliko egia, ez dizu kaso ekingo. Baina nioen dekan urduri jartzen naiz. Ni ere bai, Egia, bai. Egia da ez dakit, ez dakigula, askotan eskatzen, zuk esan duzuna, arraindegian eskatzea, agian lehen erresago egiten zen, baina gaur egun gazteek ez dakit einbesteko soltura duten edo arategira joateko eta haragi konkretu bat eskatzeko. Hombre, haragia ja da ezagutzea baita, Zergatik falda ez dakiztera, gure amak eta hoi beti, baina falda, da jadri dugu hoi. Nei behin Azurmendin pasaitzaiten, arategin, junintzela eta kuadrilla bazkari genuen soziaden balenda biziko aldie. Eta nahi nun solomilloa ez da izer, eta oso gara izan, aurreko honen pixkatibili nintzen, eta jo nintzen da, 6 lagun geha eta solomilloa nahi dut bazkaltzeko jartzeko, eta esan ziten, euskera oso itxin. 10 kilo ezagizak kriston azkar da, ni, bai, zuk esatezuna, 10 kilo, 10 kilo. 10 kilo solomillo, onta. Eta ero mozten naizela,
pentsa nun, 10 kilo, asko da, zako asko 10 kilo, eta orduan beha barrezka, eta nire bai da, lotxa indago nintzen etxea, baina, bueno. 10 kilo eramantzen ditu, ne? Ez, seientzako behar dana, zen badan, ez dakit, hortako da, gare arategikok, ahi jakingo benik, eosingo, eta... Aizu, noizbait egon zarete bestaldean? Lanean, horrelako leku batean, taberna baten atzean, Ni taberna baten. Ni baita, taberna askotan. Ni edukin un taberna bat hemen behar zeinen, guain da txantxangorria, zengo da, lehen beste bat, eta hor bai, hor egon nintzen, hostelero eta kamareroa baita. Claro, orduan zuk bi alderdiak ezagutu dituzu. Bai, eta hori, jendea etortzen die psikologa. Claro. Edateko, bai, baina psikologa baita. Agian, komertziante izan da, edo hostelero izan da, gero bezero hobea zara. Ja badakizulako, sufritu dezulako zuk barruan. Bai. Eta tabernan behintzat, psikologiko karrera teatzezu, ez da behar unibertsitate jutea. Nahi esan ziaten beti esan behar dela mesedez, eta eskarrik asko, eta tontakeri bat emateo, baina igual zurito bat eskatzako, da jende asko alma esatezu, zurito bat, eta nahiko da esatea, zurito bat kaixo, zurito bat mesedez, eta mandako eskarrik asko, eta aldi. Baina hori, betian, ni dauket kuadriak bat esateite lanera alaba bat, eske laienek beti mesedez da eskarrik asko esateo txikitatik, lego baina hori da, lo más normal, bai egia esan gaur egun ez dala inbeste, baina gure garain, eozein momentutan, kaixo, egunon, bai, mesedez, eskerrik asko, nijuten nintzen arateia, con el papelito amak idatzita da. Kaixo, Julián, zen nijuten nintzen goiko karnizeria. Bale, eskerrik asko, mesedez, zan bakarra esaten nuna, zerbait esatagatik, eta uste leheno oitxura hondi ez, hola, horretik, esan dezuna, esan dut. Jo, harritu itxen zaie, lode, esatea, kaixo eta... Esatea igual parranda giro onda, hola, geho, taberna elepo daune, Ez abiadura batengo bat, bezero bezala. Zuere taberna egon zara lanean? Bai, ne lehen da biziko lana izan zen atxegin hamburgueserin. Jo, duela 10 urte edo, ia. Eta denboa desente honintzen hor, eta lan asko inun, asko ikasi nun. Oso oroitzapen hona dauzket. Eta gero ingles irakaslere ni bai, izan nintzen behasainen, hola, denbora labur baten. Gero pandemiritsi izan da, eta listo baino, bai. Pixka denetik probatu duzu. Zuk esan duzu, ez dakit, aurreak esaten duela mesedez, eskerrik asko, edo zure txikitako oroitzapenak ekarri dituzu, eta nire gogoratzen naiz, nire txikitan joaten nintzela arategira, amonak edo amak emandako zerrendarekin, ez? Eta asko ikasten nuela, libra bat zertzen, libra terdi zertzen, eta baino oso oroitzapen politak dira. Ez dakit gaur egun aurrak ainerrez joaten ote diren horrelako erosketak egitera. Eske gaur egun tontotu txeitxegu eta pixkat, da behaiek eskatzeu mesedez, jundaikete ostea, leheno, zan, juntzaite ze ostea. Beha, ama gaitzen zen etxen bazkarian, eta guain da, mesedez, jundaiken di bakar, ai, baina aberzio ze pasamartza izun. Bai. Nia ja pixkat ikasten enez, baina 11 urte ditulako, 6 urtekin dagoela, eta gu 6 urtekin, ba hori. Notatxokin, notakin, jun eta venga, eta ekarri, gero egartzen duzu edorten gauza, baina listakin, ja, digo eta maten duzu, eta ja, venga. Ez, baina guain dao... Gauzak aldatu dira. Bai. Bizka bat serio jarrita, zuek ze ekarpen uste duzuela egiten diela komertzio txikiek herriari? Bizia. Nik kriston argi dauket, osea, guaintxen ni bizi naiz hori amendita Esteban Lasa arten, zen Ignacio kalen, eta guain berritxu indu gaina, baina oso tristan etzat handi pasa eta hainbeste berja ikustea, persiana jaitsita, komertziok itxita eta itxaropena dauket, jungo hiela zabaltzen edo gauza bera pasa dezait hori amendikin, Esteban Lasakin, igual kale nagusin eta herri bat zentron edo... Bai, komertzio gehiago dare, baina nahi kriston pena mateit eta horregatik nahiz guten garbera gaunetako oparik erostea. Benetan esate zuet, ez? Iruditzen zait, gauza gutxi naiketela horren aldez, den daike zabalduko ez ezerrez, baina nire dirue bertan uste alimauket, gainez netzako erosoagoa da. Nor daki, Andrea, eta bernan egontzea, ingles irakasle ere bai, agian dendaren batetik Gustauko zitzaiten, baina oso lanbide zai eruditzen zait, oso zai funtzionatzea, nik uste estres asko eragin barra aukela, baina politxere iruditzen zait. Zuk bizia aipatu duzu, ezta? Komertzak irikita daude leku batean bizia dagoela. Bai, ze azkenen hemen behasainen leheno kriston jende pilaturtzen zen, ostea. Oain ja, entre ota asuntoa eta asko kristen nahi diela, ez da guri adibidez igartza auzon, nian bizi naiz, arraindegi bate onda, bizi guztin.
Arategie, farmazia ez ezik eta kajeroa danetio genduken. Oain arraindegi ez da, oain dela uste 4 urte. Uste 4, baino bintzea, otorrin gurun. Eta, nik ustetik hartzeko auzoko arrai gutxi jaten deula, orduan dio. Ez kaiztea batik ara. Gero eroski daula gobor, baino, senaet, beharrezkoa da, bizi ematen. Eta ez zaiz iruditzen baita ere, auzokoen arteko harremanak ere sortzen direla, edo mantentzen direla, ez? Egunerokotasun horretan ikusi kaixo, ez dakit, saretzen du guzti horrek, ez? Atzoko egoera, adibidez, Lapagon famoso ondana, adibidez, Madrilgo jendea edo zentro komertzialetan diruik gabe jungo bat zinatzi zuen fiauko. Hemen, ez? Konfiantza, ez da? Konfiantza, bihar ordainduko izut, ni kontaudet lehen, atzo egon nintzen okindegi baten, 3 pertsona. 3tik ni bakarrik dirukin. Dirukin esan nahi dugu... Dirukin, cash. Ez dakit esaten du, cash, txampona, oida. Soinuakin. Eta bat ezaguna, eta bestea ezaguna, eta ezaguna, Kike, me dejas. Yo, a mí no me importa, vamos. Baina bestea, eta zen naiz du hogi bat, ni ordaindu nun, eta txalden ezaguna eman zion dirue. Baina da, ostia, ni erlojukin eta ja pasatu eta den... Bai. Egia da, ikortuko dugu, grabatzen ari garela, justu itzalaldia handiaren urrengo egunean. Atzo gertatu zen, atzo ilupetan geratu ginen. Beira, gai polita da, ze horrek ere, esaten duzun bezala, Anita, komertxo txikiek laguntzen dute horretan ere, ez? Horrelako arazoak daudenean. Asko, familiarra die, azken finean. Oida, txartelana aipatu ezunen, 21 erostea txartelakin, nik errespetatu itxeet, berroita 8 urte dauzket, baina batzutan gai horietan soy un poco karka, porque ez detu lertzen, tabernatan lan iten dezuenako hain eta hola, ikusi guztuen, txartela, omobi. Nola ebiltzen gara. Eske, iruditzen zait, como, nola taberna baten pote bat, hombre, batin bada 20 piko euroko zea bat, bueno. Bizurito txartelakin ordaintzen ditu. Bai. Eske hori nahi merruboriza. Ni gaur goizen, naiz guzki imprimategia, fotokopia, 2 fotokopia. Eta zen bata, 20 zentimo. Ja. 5 ordu, osea 5 euro, eta, no, ya me pagarás luego, vale. Eta naiz, ematea eta tipa. Me han llegado a pagar 20 céntimos con cartela. Eta ni hoi ez da egia. Bai, egia. Komertzio txikik ere galdu itxendo, porque komisio bat kobratzen diote. Komertzio txikiak eta hoi galdu, dena galdu, zergatik bankua ematen du komisioak eta osea, azkenen da... Eta tabernetan beste arazo bat dago, ez dakizula, ez zara kontrolatzen. Nik lehen banekien karteran zenbat diru neuken, eta gutxo gara bera kontrolatu zenbat gastatzen ari nahi zen. Txartelarekin, muga jarri behar da. Ez baino bedaz jakitea. Baina urruko gunean begiratuko, ez dut, asusto handia. Bueno, gauza atzutak ondo daue, gero kontuketa itxeko urrengunen jasnatzeakon, eta ja behiratzezu, eta nik atan itxuz zaizen bat trago, eta zu gutxi gora era horren beste atean bazen itxun, hortan gehitzea bestela, bizume, eta... Baina, ondo dago aukera egotea, baina egia da, itzalaldik adibidez erakutsi digula pasaitzen gala, osea, nik atzo nuzken euroa neuken igual karteran, eta horrekin noazoaz bainoa ez. Gaizki hotxu beha. Ni normalean beti eramaten dut dirua. Dirua beti. 10 euro, 5 euro, holako. Ni berroita, 10 Bueno, a ver, jute ba. Jute ba, bai. Sartuta lehen bezala. Zapi bat, eta sujeta horren sartuta. A ver. Beste gai bat potoloa dena da online erosketak. Hau da, dendara joan gabe, etxeko sofatik egiten ditugun erosketak, ez dakit ze iritzi duzuen horren inguruan. Ne pentsatu dut, niretzako berenak hemen. Bertan, herrian egin baina inoiz ez duzu ezer erosi internetaz? Nik ez. Edo erosi dituzte? Nik ez. Beste bat ezaten, Anita, me compras? Hoi bai. Baina zuri iritsi zaizu zerbait. Zote ban nahi, bai. Anita zu? Nik bai. Bai. Eta gaina... A ber, ez dugu ez horrek esango. Bai. Osea, aldeten guztia, adiz, antzerkin mundun nola nabilen saiatzen naiz, erosten, jaiak joan bat propaganda egiten ez, baina bai, netako lio. Baina, bueno, esaten, saiatzen naiz erosten herrin, baina dare gauza asko ez ditutenak aurkitzen. Eta batzutan, hemen esatei, igual,
urrengo hien, eskeni behar ditut, igual urrengo asteako. Orduan, interneten eroste ditut, eta bai, osea, erosten dut, baino gehientxuna erosten dut herrin, baino internetez bai. Osea... Ni behan hasi nintzen online erosketak itzen, pereza ematen ziten txartela sartzek, datuk ezak zer, izena eman, gero emaila jumarraukezu, onartu, erabiltza egin dezula huelta, webuna jajun zaizu, egia da, bai, netzako tramitea da, eskeni, gaztean ez baino naiz Goierriko senyora bat, orduan. Alde batzuta pixkat, bai, helduk bezala konportatzen naiz, baina bai, gauza batzuk eroste ditut online, baina benetan saiatzen naiz, eske, ez zait erosoa itzen online erostea, baina egia da, adibidez, altzairu, ketxako eta olako gauzak erosi izan dituela online. Eta seinen pedido mato ez egin dut, zala etikona, erori da bat, bai. Gaztea zara, Goierriko senyora bat izan arren, eta zure inguruan, zer nabaritzen duzu? Danak online erostegu. Nera dineko guztik online erostegu. Baina, eguneroko erosketak, ez? Imaginatzen dut. Ez, claro, janari online ez duzu erosiko. Dago, jendea, erosten duena, agian hemen ez? Batzuk bai, baina beste batzuk hartu dute ohitura hori erosteko. Ni egon nintzen Madrilen, seri bat grabatzen, eta bi lagun, beti, online, dena online. Eta gero eraman etxea, Eramaten zien etxea. Nik ikustetena adibidez arropan da asko erosteguela Inditex, ni saiatzen naiz ez erosten, baino beste kontu batzungatik, baina gero bertan zeozer gastatzeu, igual, ez dakit, lora dendatan edo kosmetika dendatan o tabernetan ostalaritzan gehiena. Ostalaritzan asko joatzen zago, bai. Hori, oraingoz ezin dalako online eskatu. Ni adibidez, arropa eta hoi, uste dut, inoz ez. Zu manikietaz fiatzen zara, zu behar duzu maniki baten ikusi. Manikia, arropa ez. Eta probatzea, porque... Ez que hori da rolloa, hostia, kamiseta politena, zetaia. Zetaia, Kike. S, M, L. Ze behar duzu, Kike, zetaia behar duzu. Ni normalean M. M. Baina hartzen duzu M, adibidez, esango dut gauza bat. Supermerkatu baten hartzen duzu M, eta sartuko gea lauok. Ez dugu esaten marka, baina... denda konkretu baten. Denda konkretu baten... Vale, supermerkatu janari denda baten. Baina supermerkatu bat, eta jungien eta emaztea. Kike, hartu. M-a. M, ez. Zergatik, ireki genuen. Bai, M batetik M beste batera... Entramos 4 alemanes y yo. Hori komertzu txiki baten ez da gertatuko. Ez da gertatuko. Kalidadea ere. Online ikusizune, superpolitia eta gero... Sorpresa. Edo, opari papeletan nola biltzeuen, beste kariño batekin. Askoz politxagoa da, ez dakit. Erostezu online eta erosiarrokezu gero papera, etxenin, eta... Osa, ez dakit, estetikoki zainduagoa da, zerbitzue, eta arropa gainea, ostia, kamiseta politxe. Baina kamiseta hoi supermerkatu baten 10 euro, eta besteen 30, zergatik da hoi. Kalitatea lehenengoa, hoi beti. Aizu, badaukazu dela kutxunen bat, komertzio kutxunen bat hemen herrian, ni egunero joaten naiz, edo demagun orain turista bat etortzen dela, eta esaten dizue, aizu, gomendatuko zeniakete leku bat hemen herrian? Ez que nik uste de, kutu nahizen guztik. Nik bai. Ni normalean, gonbidatu eta dena, kanpokoak, arategia. Odolkikin eta hoi, jendea gustatzen zaiola. Zuzenean, odolkia erosten. Deseina etortzen bazara, odolkia. Bai. Gauza desberdinek, segun zer, Claro, oida. Osea, nahi de eta pues bida, hemen dauke, superona, hemen besten, oida. Ni zelantzatan nago, ezakit esan, koiote o Schubert. Ezakitako zen guzta ezaiten gehiago. Kaletik alde hontara joan. Ez, baina adibidez etortzen bada norbait, bazkaltzeko adibidez, demagu, nik kanpotik nator, bazkaltzeko zeleku gomendatzen zen aizu. Plato kombinatu eta hoi, ondo jan, beti izaten dena, kalidad-prezio, Kike. Ez dakit... Edo troterogoa, edo... Ez que hori da, ni adibidez, plater kombinatua eta hoi, igual Alaska, bideluzuen... Nera labak esan zon, atsegin. Eta atsegin ebai, eta gero ja jateko menu del dia edo lakoa, igual hartaienea, edo nahizuna gehiago... Unen arabera, aukera da. Katxalin... Ez da ere aukera hundie behar zeinen jateko, Ez da, Ez.
Erroparako adibidez. Demago nik esaten dizu dala, Anita, behar dudala erropa erosi. Nora bidaliko zeniak, Paseotxo bat eman zentzuen. Plaza aldea eta gora, oza, jun marijona, bera, bueno, nik marijona hotxeien diodek, 3 kilo ondo. Ni, Cortés Paren, nola da? Ez aurreago. Nik ube berrogei, samutile entzat. Vale, gomendiatzen diazu, kaletik paseito bat ematea, ez da? Eskaparatek ikusi, eta hor topatuko dut. Batzuk hartu, eta gero ja gelditzen zea fruterin plan polita. Bai. Eta ia moztu behar bali madut, Andrea, adibidez? Bueno, ni bizi guztien Xerloa jo naiz. Xerlo? Bai, Xerlo. Horre Iturralde plaza gainen da on pelukeria. Eta oso gustoa egia esan. Gutxitan juten naiz, gero olako barbaridak itxeitxu, nire etxen, mozten naiz, baina beti zaindu izan naute oso ondo. Bai, aukera nik uste dut behar zeinen bada, hola, gero ere gauza bereziagok erosteko, juta daukezu esna hola denda, edo, ez dakit, alzurine nik askotan izan ditut oparik, imprimitu, marko polit batekin, edo karretea erosi, gero dago beste dendat, ordizia biden, arteka usteet izena dola, eskulanetako gauzak erosteko, margo lanak, margotzeko materiala. Nik uste, benetan, pixkat, burui ematean mehi duzu, behar zeinen aurkituko duzula behar dezu noi. Beste gauza da, batzuntzat erosoa izatea, eta zilegi da, mobietik erostea. Netzat ez da erosoa, nehiz gustatzen gideatza, netzako da, kriston lan hartzea, Donostia jun, beste den datea jun, eta parkau, jeitsi jende pila badao, pila bat produktu dare baita, orduan abruma huiten naiz pixka, nahi tazkarin. Tazkaritxeko behar zeinen itxet. Behar zeinek neurri politia dauka, bertati bertara, dena hartu eta etxera, ezta? Beak esan dola alzuri, nik uste igual nire kutxune alzuri izango dela, bai? Ez entzuten ari direlako, Txikitatik, hemen atea ditxo argazki. Bai, jaio horrik, leheno komunio itxentzan da orduan hori ere, baina beti zerbait daukeunen ez deneiko argazkik, beti etortzen nintzen, baina ez garri buru hola, eskizakin. Bai, baina egia da, igual kutxunera bai, da bizi guztikoa. Lehen esaten honan erala badala, Chegin Forever, hor, baita da beste toki bat, beti ondana. Dare denda batzuk, txikitatik darenak, mantendu dienak. Oso gutxi ja, Orduan bai, eta esan dezu ekutxuna esan dekaro. Hau da nire ekutxuna. Hau da ekutxuna. Eta gaina, egoten zea hitz egiten, kuadriakin eta hoi, eta gogoratzen zea hoi txita igual egoten da, guain dela 30 urte, Bai, ze hori dan aldauta ze horera. Argazki dendatan gertatzen den beste gauza da, orain adibidez, komunioen garaian gaude, eta komuniotako argazkiak ateratzen dira, eta argazki dendetan jartzen dituzte eskaparatean. Ala erosien ungu. Noiz baite gontzarete eskaparatean? Bai, klaro. Negura sok erosin zuen, hainbesteko lotxa ematen ziren, erosin zuela kriston kuadrozarra. Zerten, zure komunioko, Andrea? Bai, nera izpakin, erosin zuen eskaparaten ez egoteko, lotxa ematen ziren. Eta ala ordainduko zuten ezakit zenbat, ez zuen argazki hori nahi, baina hor jarraitzen ere dela, eta salatu gare. Ni bai, baina komunion ez hoi bakarrik esaten nuen, ez nola nahi hor. Horretzen nola nahi. Egon naiz beste... Bai, klaro, zerritarrak pasatzen dira eta ikustea, zein ezkondu ote dan, zein jaio ote dan, zein umea ote den hau, nork egin ote den komunioa. Gero horre, paretatan gero eskela jartzen den bezala. Eskelak ez dira ipolitiak, baina baitare. Nork utzi du erre... Hori ere daukeu behar zainen komertzio txikie. Baitare. Baita, ez daukeu... Kompleto. Esan dezu lehen, oain nire kalea, Sanidazio kalea, aldatu du ja izena. Bai, izena aldatu dugu ja. Paseola Castellana jarriko dugu. Bai, Paseola Castellana. Irekiko dugu, jarri dute jardinerak, guain putzuak, nik esan nion langileak, esan nion, oye, ¿eso qué es? La sauna pa cuando haga calor? Eta ez jarri dute ja... Loreak eta hori, eta ja... Baina bai. Baina, bueno. Baina dala bi egun, pasatu den neska bat, eta... Ostra, esto parece el paseo de la Castellana. Oida. Zoka inbiditzeko ezerrez. Ezerrez, baina bain, ja... Aizue, komertxo txiki berri zelduta, zer uste duzu hobetu behar luketela, edo ze ideia proposatuko zenukete zuek? Ez que gainea jendea erosten du online eta hoi... Karo, iturak aldatzen ari dira, claro, eta hori ere hor dago, errealitate hori hor dago. Bai. Baina zer egin dezakegu guk edo...
Ez dakit, ni Ez adibidez dakit. asko juten naiz Tolosako denda batea, barkatu, izena dona zuzeu, eta da bigarren eskuko arropa denda bat. Eta nik uste bida, olakoik ez da hola, eta egia da zuzeu eramaten don tipa oso langila da, Lidia izenekoa, eta gauzak oso ondo inditxula, eta horregatik doakiola inondo, baina nik uste hori adibidez, behasainen ez da, eta igual funtzionatu dezake, zeda ez. No, zu, ideiak ematen ari zara, Bai, edo beste motatako arropa dendak, egia da, asko daudela, baina dena diela oso pijoko, ez dakit. Pijoak, niri hemen esan didate podcast honetan, claro, behasainek bere estilo propioa duela, orduan erropa ere, pixkat behasaindarretara moldatuta dagoela. Izenak Nik bai, ez dut uste. izena propioa daukegu Nik eta. ez Zeitzen? dut uste. Ñoñosti txiki. Nik ez dut uste, nik uste hemen garela mota ezberdinetako jendea, ni beti jantzien naiz. Bai, hori da. Makarrilla, zaldi biago nintzen bizitzea, eta han zeren danak super ondo jantzitea eta esaten nuen, gero esaten due, zeagatik, baino nik uste hemen desberdin jazten deula. Bai egia esan, guain, leno arropa gehiokin jazten ginen. Bai udan eta bai negun, baino, bueno, ginelako hola, nos tapábamos todo. Guain, arropa gutxi behar da, ez? Baino, esan nahi dut, nik uste mota bai dendak pixkata laudiela, alopijo, baino... Ez dakit, baina igual irekitzen duzu denda bat bigarren eskua eta hoi. Adibidez, ni pentsatu nuen guen dela 7 urte, hemen zegoen beteta, nola da, guen iztenak, Amaia farmazia ondon, berriz. Berriz, osea, garestia die, bai, Egun baten, pikatzen du behatza baita, baina garestia die, egun eta bete-beteta zegoen, eta igual jartzen duzu hoi, inote bani dioz, a ber, esaten du jendea. Baino behasainen horrek denda txikitako kiten du, Jartzen dituzte burrito kanpon eta merkego, eta hori egiten du, niri adibidez, iruditzen zait, horregatik egitu naiz pentsak horrea zein dezaketen, ze lanpillo egiten du, Horrelako por hacer la pelota, baino bai. Gustatzen zaizkizu zuri, Bai, horrelako bai. kaleratera gauzak, Baina, erakutsi, paseo, pixkat aldatu. asteazkenatu. Bai, eta giroa sortzen da. Giroa sortu. Giroa Ez sortzen da, lan jendea egiten kalea du, irtetzen da, eta nahiz eta ez errez erosi, bueno, sensazionak inzabiltze kaletik, eta hori da garrantzitsuna, jendea guztia bizitzea herrin, da... Eta gaina kale nagusian pasatzen duzuen, eta da dena kanpon, ostras, irudi politxe da. Etzat, behaiek lan egiten du, idei politxa oke. Baki ze faltan, kafe antzoki bat. Kafe antzoki bat. Kafe antzoki bat, kontzertukin, eta... Antzerkiekin. Antzerki pixka bat. Gero behar do jendea jutea, Bai, eta hori ere ordaindu behar da. Osea, kontzertuk, igual oitxuta gare doan ikustea, baina kontzertuk eta emankizunek oroar. Kultura. Ordaindu behar die, baina hoxe bestela zesan behar diu. Aizu, kultur ekitaldi bat, inguruan, komertzio txikien produktu guztia jarrita, peri bat bezala, eta garrantzitsua janari pixka bat, jarri behar da beti janari pixka bat, hori badakizue. Eta debalde, karo, gertatzeko. Hau ez dizugu kobratuko, ginekin bestela etzinela etorriko, anita eta pastak ekarri ditugu. Oie, esan non, zeuze jarri edateko eta jateko bestela nijo. Aizue... Anita, exigentzia! Bai, fina jarri da. Baina, bueno, gukon hartu dugu eta pastak ekarri dizkigu. Aizue, atzo WhatsApp talde bat egin nuen zuekin eta anekdotak galdetu nizkizuen. Nahi ditut jakin zuen anekdotak, pixkata bukatzeko. Gertatu zaizuen astakeritik handiena, edo kontatu daiteken zerbait, Bezero bezala, o... Zuko akuratu? Ni jun nintzen probatzea kamiseta bat, eta ikusten, gelditu nahi, horrela. Hori da crop top, hori modan dago, kike ondo. Crossdressekit, baina esan nion tipoi, nola ikusten du bera eta hori, eta zantzian, erderaz, zantzian, si te la baja de las orejas a los hombros, que me anekdota, ya hemen sartuta, Nei gertatzen leheno konta horiet, neola hilo bat eta nera labakin denda baten eta ni xapoto nazga harrekin non. Eta behaiek, eta alako baten entzutet, izeba, eta justo eskaparaten sartu nintzen da kristalan kontra. Ondo, Anita, hori niri ere gertatu zaiz. Mobil, ose bai, bale. Kristalak zergatik arruitzen dituzten hain ondo,
Jo ni barrutik, Barrutik kanpora, baina. Eskaparatek ondo jartzen lan hartzu. Bai. Dekoratzen abestea. Horregatik. Ba, faltatzen Kike pasatzea kanpotik, eta ara manikia. Manikia erori da. Kike eta bere manikia. Bai. Ba, ez da, guentxe ez. Hombre, zerbait izango duzu, Andrea. Ba, hola, behin xuerren, etorri zan kanpon bizian laun bat, eta kamarerok eskeni. Nahezu txupito bat plata o plomona, eta nire laune, plata, osea, berez, asko daten esan mazue, ez dezu harrapatuko, baina plata o plomo jabea da marka bat. Eta gero bestein, eske ja ez da behasengo merkataritza, uste tola berri dala, Hotel Castillo, horri nulan. Eta harreran inulan, eta batzutan tokatze ditzeten gaueko txanda, ba, 10:00 goizeko 6:00, eta han neola gauez, bakarrik, harreran, nera egindu esan ez zabaldu atea inorri. Bakarrik bezero, baina bezeroke bazeukila nola sartu, orduan inorri, eta horreon, eta listo. Eta, bueno, ba, iritsi zan pertsona bat, olan, itxura, nik pintatxarra hartu nion. Eta atea kristalezkoa zan da, ni barrutik kanpoa behi da, eta honezen nahi do. Eta tipoa irekitzeko eskatzen, da ni, ez. Nera egindu da, ez irekitzeko inorri, eta zure gutxio, goizeko 5 laziene. Eta hueltatu zan furgoneta, eta ja hueltatu zan egunkari piatekin da, izu, repartidorean izela da ni, bale. Irekitzen nion azkenean. Bai, irekin nion, baina ez da anekdoteik ez dauket. Horatzen dugunik, pentsat. Hoi da, bai. Beste asko izango itxut, baina guantxe. Niri ere gertatu zain, ni lanean egon naiz tabernan adibidez, eta herri txikietan dauken hori, edenak ezagutzen garela, ezta? Eta ni barran egon eta bezero bat etorri, eta nik uste dut, ez dakit, egun hortan ez nuken nik oso egun ona, nonbait. Eta orduan eskatu zidan kafe bat, emanion kafea, eta hola begira geratu zitzaidan, eta esan zidan, pues que soso eres, con lo simpático que es tu padre. Eta horrela utzi zidan. Eta bai, ordutik nire eta simpatikoa da. Komplejo edo. Bai, zozo bat naiz. Ez topa egingo dugu, eta iruditzen bat zaizue, jake alturin gauden eta kale nagusia bertan daukagun, joango gara eskaparatea bilatza guain. Barrutik edo kanpotik. Nahi du kanpotik, golperik gabe. Manikia badau, Manikia bilatzen dugu. Bai. Bueno, eskerrik asko etortzagatik. Bastan bajan eta voltatu beste egun batean. Bai. Nahi zonen. Eskerrik asko. Eskerrik asko.